Ez duzu sinistuko, baina hilekoaren zikloak eragin zuzena du osasun mentalean. Hilerokoa dugun pertsonok badakigu emozionalki ez gaudela berdin zikloaren lehen egunean edo 15garrenean. Nire kasuan, hilekoa jaitsi aurreko astean beti dramaren bat izaten dut. Eta jaisten zaidanean ez dut ezertarako gogorik izaten. Ohean etzanda egon nahi izaten dut, besterik ez. Badakizu zeintzuk diren horren erantzuleak, ezta? Gure hormona maitea. Lehen fasean, hilekoa jaisten denean, estrogenoak eta progesterona baxu daude. Eta horrek energia jaisten du. Bigarrenean, hilekoaren ondoren iristen den fase folikularrean, estrogenoak igotzen hasten dira. Eta energia eta baikortasuna handitzen du. Hirugarrenean, zikloaren erdialdean gertatzen den ovulazioan, estrogenoak maila altuenera iristen dira. Horrek desira sexuala handitzen du. Eta baita energia ere. Laugarrenean, fase luteoan, progesterona gora egiten du. Eta horrek tristezia, antsietatea eta nekea sor ditzake batzuengan. Beraz, hau guztia jakinda ezin diguzue beti ondo egoteko eskatu. Barrutik izugarrizko hormona dantza izan da. Uste dut ondo legokela bizitzako arlo ezberdinetan hori kontuan izatea. Teoria oso ongi dago, baina ez al duzu uste horri garrantzi handiagoa eman eta gehiago ikertu beharko luketela. Kontegu zure izkinetan.